Kaixo, Faradairen legea azalduko dugu. Ikusi dugu nola eremu magnetiko batek sortzen duen korronte elektriko bat. Eta korronte elektriko horrek edukiko duela kontrako noranzko bat edo sortu duen uraren kontra joango dela esan zigun Lenzek. Ikusi dugu Henryren esperimentuaren ostean nola indar elektroeragilea zer dan azaldu dugun. Guzti hori buruan eukita, esan dezakegu, indar elektroeragilea fluxuaren aldaketaren ondorio bat dela. Eremu lerro horiek itxiak direnez, gainazen itxi baten gainean, fluxu osoa zero da. Baina aldaketak baldin badaude, fluxua denborarekiko aldatzen bada, ikusiko dugu nola aldatu daiteken, hor sortzen da induzituriko korronte bat. Eta indar elektroeragile bat daukagu. Indar elektroeragilea fluxu magnetiko aldakor baten mende dagoen zirkuito batean induzituriko. Indar elektroeragilea zirkuitua zeharkatzen duen fluxu magnetikoaren aldaketaren bizkortasunaren berdina da eta kontrako zeinukoa. Esan dugun gauza bakarra da, indar elektroeragilea fluxuaren aldaketaren berdina dela, baina kontrako zeinuarekin. Askotan ahaztu egiten duzu zeinu hori. Orduan, fluxua aldatzen bada, korronte elektriko bat induzitzen da, eta korronte elektriko horrek induzitu duen uraren kontra doa. Hortaz, minus fluxuaren aldaketa izango da indar elektroeragilea. Omen legea gogoratzen baduzu, urte asko ikusi genuen teknologian, V berdin R bideri, benetan zer da? Homek esaten digu, sortzen den intentsitatea izango dela indar elektroeragilea zati bidetik topatzen duten oztopo horiek. Indar elektroeragilea minus fluxuaren aldaketaren bizkortasuna baldin bada, denborarekiko aldaketa badalako, esan dezakegu intentsitatea izango dela bat zati R bider indar elektroeragilea. Hortaz, minus bat zati R fluxuaren aldaketaren bizkortasuna. Hori da Faradairen legea esaten diguna, eta hortik intentsitatea nola kalkulatu daiteken ateratzen dugu. Eta ariketetan erabiliko dugu askotan.